Sardo Sardoa gazta, eta txapela eramango ditu, txapeldunak, Aitor Izagirre. Hantzi txapela. Hori, txuraz. Horiak eta Aitor. Txalo beroak. Da orain, danok, argazkirako jartzen bazate, epaile parte hartzailea, antolatzaile ere bai. Epa. Argazkirako. Aurtengo botatzaileen lehiaketan beraz, lehenbizi Aitor Izagirre, bigarren Joseba Bengoetxea, hirugarren Ander Aixa, baina hiru hauetaz gain, beste gainerako 73 botatzaileek ere, txalo beroa merezi dute. Agurtu ditzagun txalo batez.